Gauzak etenik gabe aldatzen diren garaian balio berezia du betikoari eusteak. Are gehiago, nor bereari lotuta egiten denean. Abantean jardunez, baina abantari zigilua ondo merezia du Iñaki Goikoetxeak. 3 hamarkada eta erdi, 35 urte daramatza Lekeitioko ontzien txopan. Eskarmentuaren ahotsa da noski, lehen eguneko pasio berberarekin bizi duen zaletasunaren aldarri bizia. Kaixo Iñaki? Bai, eskerrik asko. Iñaki Goikoetxea, xagu, Lekeition ba alda inor ezagutzen ez zaituenik. Esteipa. Izan ere, horren beste urtean aritu zara, 1980 urteaz geroztiko kerrezpa naiz, 11 urte zenitunetik, alegia? Bai, lehenengo urtietan hori, apurtxu bat, arraunin behin gendun, seniorren lehenengo urtera arte, batelak egin duzan bai, da horria amaitzu zan. Urte batzuk, bai, urtetxu batzuk egin duzan, eta hori, horra amaitzu zan, handik aurrera patro bakarrik. Gainontzean, egoera klubean bertan nolakoa zen, esan edut, herriko kuadrilak eta hariko zineten, eta orain arte guaren tankeran, edo? Nik esango nuko hon, gazte mailetan eta mugimendu gehiago, kopuruz eta mugimendu gehiago dagoela. Hon, infantila, lebin eta maila horretan, neska eta mutil gainera, lehen ni hasi nintzanean bakarrik mutilak ibiltzeko joeria zeuan, eta hon zorionez, neska eta mutil gehiago dauz gazte mailetan neska ganera esango nuko, buruz nabile, baina neska pilo bat abiltzaz gazte mailetan, eta hon, hori gauza adirazgarri bat adibidez, da posgarria txandaken behar dira entrenatzeko. Lekua, arrauntaldia dagoen lekua oso ona da, hor ondartzea gainean, uretaratzeko lehen arazoa zan gaur egun pantalan elegante bat ipini dozku hor moila puntan, asko laguntzen da bena. Leku oso nian dago, baina metro karratu aldetik ez da oso handia eta txandaken behar dira hor mailen artean entrenatzeko, baina arazo guztokua direz. Zure kasuan ordea, 14 urterekin okerrezpa naiz, Araba Euskarazen aldeko estropada batean, traineruaren patroi gisa egin zenuen estreinaldia, 14 urte besterik ez? Bai, 84an izan zen hori, Araba Euskaraz baten. Bada holan anedota nahikutan kontatzen dena. Hori, 6 trainero goratzen dute jun ginala. Gainera zan, popa, urtete zan estropada horretako batan Ebron. Eta oso gauza asko estoraz gogoratzen, hainbeste estropada. Baina hori, badaukate nahiku barruan, ganera musikaldetik ertzainak salia nintzen, da ezin izan eman zuzenian ikusi. Eta justo Araba Euskaraz horretarako ez da kantua euraken bai beneo, tan kontzertu egon, da hori daukate gogoan gero apurtxu bat ikusi alizaken dula bai, badaukate gogoan. 1994 gaur egun 2025 urte igaro dira, zu Lekeitiaren txopan orduz geroztik, urte asko dira Iñaki. Bai, badira batzu, bai. Hor gogoratzo, lehenengo urte hori gainera izan zen, helburua zen trainerua uretaratzia, horre argi ikustezan urteren baten itxi eskero, gero pixu asko sortzen da bela horrek, barriro trainerua atara arte, eta holan edo alan atara bihar zala. Ordutik, Iñaki, 6 bat estropada bai, igaro dira jokatuta, gogoan alduz irabazi zenuen lehen da bizikoa, ze batzuk irabazi dituzu? Bai, hori gauza batzuk gelditzen dira, ezta? Eta ganera izan zen etxian, jaietan ospatzen zen estropada hori izan zen, 97 garren urtean, eta oso gogoan daukat, izan zen berezia. Talde osatzeko lanek egitetik, talde egonkortzera igaro zen, urte txukunak egin zen dituzten, nola oroitzen dituzu urteetako bizipenak? Hor, egon diraz, askanian bizi izan doraz, ia esan aldot, 2-3 belaunaldi gehiago espadira, ikusitza beti doia arraunlariak aldatzen, batzuk gelditzen dira hori, baina ia esatozuna, trainero honetatik ez dago inor, beste honetatik begia ez dago inor, 2-3 belaunaldi nik uste pasako nebazala. Eta hor, ligen aldetik eta, honik oso gomuta hona daukat, hasierako hori bakarri zana banderak. Ligarik ez zegoaneko hori. Ligak asko mondotze, estropadari nik uste garrantzitsua izela, eta kanpora begira jentiape jarraipen bat egiteko eta bere gauza honak eta badauko zela. Baina Jose olako zan, bandera bat jokatu eta
bandera hori jokatzen zen. Esan egoten beste zer jokuan horre, eta nik uste alde horretatik bai horrek entrenatzaileari eta be aukera mote dutzen jente gaztia sartzeko, estropadari garrantzi ezberdin emon eta aldaketa gehiago egiteko, eta gaur egun hori ligak eta dagozen moduan oso gatsa da, igual gaztiari aukerak emotia, kenduta horren neguko estropadetan eta oso gatsa da, hor presin hori dago, puntuen presin hori dago. Espada hori da, hori. Espasa oso erdizan, eta denboraldi erditxik aurrera ez gora ez bera lasai, gatsa da olakuak emotia. 1989an, 1989an Kontxako bandera jokatu zenuen, hori berezinen artean egongo da. Bai, oso ondo horatzen duten urte bat, gainera Laureta Mazortzi izan zen nahiko espektatiba onak eukesan hemen Bizkaia mailan ondo ibiltzeko eta hori, eta izan zen desastre utza, igual gogoratzen duten urterik txarrena, eta gero hurrengo urtean, hasiera baten, jente nahiko gaztiagaz, kanpotik etorritxako beste arraulararien bategaz, are gero besteren bat, karri, eta holan, neguko estropadetan hasi eta ze ondo hau, eta 3-4 estropada irabazi gendu zen, da uste dut erlojupeko izan ziren, eta Kontxako sailkapena bera be, oso ondo egin gendun, ez da, bosgarren ez bagendun egin gainera, eta erlojupeko ez da, kontralogista ginean urte horretan edo, baina gaina politxa izan zen, zezan sorpresa moduan, urte asko pasa dira, baina ez neukan hori favorito ez ginen inundik inorabez, ez da kinieletan 6 piniko eskun honek, eta sorpresa izan zen urte hori da oso politxa. Azken urteetan edo azken hamarkadetan beti hor egon zarete arraun munduko une garrantzitsuetan esango dugu, bai uretan, baita uretatik kanpo ere esate baterako, TKren sorreran lehendabiziko urte hartan 2003an antzineten. Liga berriak zer ekarri zion Iñaki Tostako arraunari? Nik uste hori, orden bat edo sailkapen bat egotia, kanpotik begiratzen da benentzako sailkapenak eta emoten morbo hori edo jeitxierak, igoerak eta hori nahiz eta hor da bilenari gogorretzen jakon, nik ulertzen dute kanpotipe erakargarria dela, gero telebista, nik uste, eta asko laguntzen da bela nik uste, badakizu udan, larun bat arratzaldian, 6 inguruan, eta domeka goizian 12 inguruan, telebistan estropada dago zela, edo estropada dago zela, eta nik horrek emoten dau, futboli pestago udan, udako kirol izarretako bat ezagoneko dela, eta hor badagola jentien hauetan. Eta hor esan dozuna, tekain sorreran egon zan gure kluba, eta gero guztok gu jeitsi ginean, ARC sortu ziren nian be, gu egon ginen sorrera horretan, eta hor be, urte askotan, hor gomuta honat hau garaz, hor beti bilizan gara hor esko txandan, eta hor egia esan gozatu gendun, urte batzuk hor gora igoteko aleginetan, beste playoffen bape bai, segundo baten barruan, 2 egunetan gainera, 2 egunetako baten segundo bat hobeto egin ezkero igoteko aukerakiko gendun, esan nolan izan, baina azkeneko 2018ko horretan barrio lortu gendun, eta horre ibili gara. 2018ko aipatu dugu, goi mailan berriz ere, esan duzu oso ikaragarria egin zela hemen, niko gogoan dut irudi bat, zuek udaletxeko balkoitik kantuan, bertxotan, taldekideok. Taldekide bat, bai, hori da. Eta dena koroa eginez, eta plaza gainezka. Bai, nik plaza holan, hori San Antoninetan, txupina zuan ikusi dut holan, hor baino gehiago, baina ez horre, espero gendun apurtxu bat jentiak hori hartzia, baina hor, harritxu eguzkun, plaza zelan eguan beteta, eta hor, nik uste hori dela adierazgarri, ligak eta zer remondotzen, jentia gehiago badakizela goraberak ligako goraberak, badakola garrantzi bat goiko liga horrek, liga eta goz, ez dinote ligak dana hona daukori pez, badagoz horre hainbat gauza hobetzeko, eta hobetu dira espilo bat, horre nik entzuten doraz asko ligan kontran dagozen, nintzen ipiniko ez kontran, ez
nik uste ligak emondotzela, gero etxeko eratagoz, baina nik uste emon gehiago endotzela kendu baino, arraunari. Nik beti aritu izan zara herriko ontzian. Zergatik? Ba, horre hasieran aipatu dugun hori, lehenengo urtia izan zen, helburua zen traineru ateratia, eta nik alde horretatik suerti eukin eban, ezta? Gaur egun, Euskola Beligan, igual, 14 urteko bat ipintxia holan nik uste oso zaila izango zala. Eta nik eukinean suerte hori, bezgendun jokatzen ezer, kirol aldetik, traineru atera eta nahi kusan hori izan helburua, da horra itxik apostu egin altzala edo proba egin altzala. Nik gogoratzen dut, lehenengo eguna traineruan urten itzanabe gogoratu egiten dut. Orduan, juveniletan, kadetietan, kadete mailan egongo nintzen, eta ez da, gerriko mina, ez edo gaixorik, edo erdi gaixorik neban, da entrenatzailea izan duten ene guala ondo, eta gilditu kanpuan. Da gara etorri zen, Josu, zu kanpuan ez traineru betetzeko behar du patre, venga, batia neban hor kaleko erropakin gainera, neban traineruan, hori ilusio bat eustan, hori negu aldian edo. Eta gero hortik urrengo unian beba iztegi zer bestia, eta azkanian denboraldi hori egiteren amaitxunean. Eta gero urrengo urtitan bebai, ez ziren holan nahiku behian gehoa zan, hor Bizkaian, 85an ustot lortu genduen hor guretzako lehen, Kontxako sailkapenerako oso garrantzitsu zen Bizkaiko txapelketa. Lauti barruran behar genduen. Eta nik hor gogoratzen dut hor urteko egunik garrantzitsuenetako bat hori izan. Naiz eta gero aukerarik ez euki sartzeko, Kontxako sailkapenera joatia. Eta hor urte horretan Lauti barrurain genduen, Bizkaiko txapelketa baten Santurtzin, da errepikatu egin behar izan zen estropada hori, eta gero errepikapen horretan lortu genduen barriro. Ez ginen favoriteutako batzuk Lauti barrua sartzeko, baina hori lortu genduen eta pozgarria izan zen urte horretatik. Orduan, apurtxo bat izan da hori hasiera baten esperientzia hartu arte, nik suerte hori eukidot, ez gara ibili trainerua apurtxoak goraka joan da, eta ni bide horretan egon alixanaz, nik uste zailago izango zala gaur egun bardina lortzia. Igual beti dago joeria kanpotik ekartzeko beste nor, beste taldietan da ikusten da moduan, eta, hemen nik esperientzia hartzeko horretan, suerti eukidot. Arraunak emon dauztan gauza horretarikua da lagun pila bat. Klubian hasitza, ni egon nazen trainerutik edo pasadizena arraunlari pilo bat, eta gero beste taldietakoak, beste taldietakoak, edo eta herrian da pila bat edo arrauna itxik interesaten den jentia, galdetzen dutzu, hori lagun pila bat emon dozt arraunak. Hemen daukagu, Lekitioko estropa eremua ondo baino beto ezagutzen duzu, batetik, bertako azailako ordu pila bat igaro dituzulako hemen, eta bestetik, patroia abila badik etxasoan, zu horietako azaila esaten dute. Abila edo, ibilia edo, ordu horrek emoten dago. Kanpotik anala nabari da, eta ez, zuk ere meritu izango duzu noski, baina izuntza beti izan da, Lekeitiarra beti izan da, itxasoan ondo arituen talde bat. Guke hau daukagu entrenatzeko. Horre errekatxuape badaukagu, marea goian dagola erabili aldoguna, bateletan eta zer erabili alda, traineruan gitxitxan igotzen gara, baina guk ala hau daukagu. Eta askotan, igual patroiak aipatzen dira itxasuan, da klaro daukazula errekan baino zer ikusi gehiago, ezta? Askoz gehiago. Baina uste dana baino, jentiak uste dana baino gehiago dauko arraunlari jape arraunlari taldia bai, hor dago zen ordu pila, urte pila, ni beti izaten dut, ezta? Hor da, Ibaian niko esango Formula 1ko kotxe bat moduan izango zala, eta hemen bihar daia, 4x4 edo olako zer suspensioikin eta hori moten dutzu asko arraunlariak eta horri biltxiak. Horre ez da, nik uste patro batek beste talde batera joan eta jentia ezagutzia bebai, arraunkera ezagutzia bebai, estropada ere muak ezagutzia bebai, esperientzia, horre faktore asko dagoz. Eta azkanian ordu asko gabiz hemen, eta
horrek trebatzia ekarten dau edo ibilizak nik gehien bat. Neki gozatzen ari zara arraunarekin urte guzti hauetan. Bai. Azkan urtiak, egia esan, igual gutxien gozatu nebana edo, lehenengo urte horrek teka egin zana, lortu gendu zalkatzia, eta hori, beti 11. izan ginen 3 urtetan playoffera. Eta justo libra, eta hor igual gozat, eta gero giro ona eta hori, baina estropaetaz gozatzia hor igual falta izan zan apur bat. Eta gero gogoratzen dut, ontxe igo ginean, dana ondo, estropada honak izan ziren, lehenengo urtia Euskolabel bigarren fase honetan zango dugu, 3 talden arteko liga bat euki gendun, San Pedro Astillero eta gu, eta hor presio asko edo, ez dakiz haitxik, ni pertsonalki ez da pasaten ezer ez, hemen gu bajatzen bagara be, ez da ezer pasako, aurrera ingo dugu, ez daukau herrien aldetik edo zuzendaritza aldetik zelako presiorik, baina ez neban nahi urte batiko eta barriro bajatu. Ez dakiz haitik ez neban nahi, eta hori beldur hori neukan, baina beldurrak gehien bat gehiago kale sosketak edo eguraldi aldaketak edo horrek eragintakuk oso Kanpoko faktoriak eragite usten pila bat lehenengo urte horretan. Da azkanin bai egin birre esan dut ariketa bat, aste barruan eta astu, zure eskutan ez dago zen gauzetaz astu, eta behintzat jaun urte batzuk eginda alde horretatik lasaiago, ondala 2 urte barriro jokatu bilar esan genduen playoffa, gainera bajatzeko, eta denboraldi oso nahi gendun, baina asteburu bi. Eskazak tokatu edo. Suerte txarra txandakin edo kalikin edo egun eskasa euki genduna, eta asko penalixa euskun, eta baekiun oso gai ginala mantentzeko, baina gero, erakutzin behar zan. Dein behar zan, da hor 3 asteko zera bat betik datozena, zela honetorri aldizen, Bermio oso estropadaleku berezia da, gero Portugaleten jokatu bida bigarrena, eta hor, bueltan, nahiz eta presio asko egon igual urte horretan, bukaera oso politxa izan. Barriro ikusi izan, herria gainean, hor gainera pasa zan, asteburu txar horretako batzutan, beti igual ekiozu ongi torri bat herrien partetik, estropadaren bat banderaren batean zatu zela, edo igoera, baina hor izan zan gainera, kokoteko bi hartu asteburuan, da, plazia beteta. Eta horrek, emoziona etxena, ontxe bai, eta horrezkertu zan pilo bat herrien laguntzia. Nabari da, bizi duzula arrauna, esan gabe doa, Iñaki Goikoetxea, sagu, behondeizula, egiten ari zaren ibilbidearengatik eta segi gozatzen uretan, leku parega duzue, kuadrilla parega duzue, eta afizio parega duzue, eskerrik asko. Ni esker.